Zenda belarretan bat ere Federik balduzu lagunok, nik pixka bat bai, ba gure hurrengo protagonistak mendian belarrak batu eta ukenduak egiten ditu. Eta aurikulaterapia ere bai, belarrian orratz txar batzuk sartuta ordiziara noa, zorion izauztiren gana mendian da belarrak biltzen. Txaldeon, zorion. Apa, txaldeon. Zen martxa? Bueno, ba, hemen belarrak ikusten, bueno, belarra, ja, da, zuaizka bat. Intxusa ez da? Bai, hau intxusa da, sambukus nigra latinez, beti interesgarri izaten da latinez jakitea. Uh-huh. Ba, ez konfunditzeko belarra, zati euskeraz, euskeraz, belar berdinei, izen ez berdinei esaten zaie, orduan, interesgarri izaten da baita ere jakitea latinez. Uh-huh. Bueno, eta hau da landarea, ba, nik ibitzetena mendia juten naizenen, ba, ukenduak egiteko. Gure jendia jakin dezan. Zuk egiten dezuna da, zendabelarra bildu, bai. Takeu ukenduk, bai, oi da. Aztele askoen plastoak hartu, jendia bueno, sendatzeko eta gaitze sendatzeko eta barrez, da? Bai, bueno, plastoak ez, ukenduak jendea sendatzeko. Ba, bat dauke eta zalantzako, beste bat minentzako, erromerozkoa, eta beste bat ukalitonak atarrontzako. Hori da. Bai. Eta mendia etortzea, bai, belarra bueno, topatzea, ezta? Bai, intxusana, gero besteek egiten ditut erosi, zati silvestrez diatatzen. Eta hau zate bateako intxusa, zertako ebiltzezu? Dermatitis entzatetan lakontzat? Bai, oso ondo. Bai, oso ondo. Psoriasis da komplikatuko, baina, bueno, psoriasis entzakore egiten duena da, azkure hoi eta dauken itxura zakar hori hobetu egiten du. Zein dia, zuk ebiltzetuzun belarrak nagusiki, zen da belar mundu honetan? Bueno, nagusiki horribura edo alkatxofa, gibela garbitzeko, gardabera, dienteleon, hemen dibatatzen dela, gardabera. Gardabera da, zera zurilla ez da? Horilla. Horilla, hori bat daukela. Hori asko ikusten da. Gero elorri zuria, valeriana, pasiflora, mapola, hori edanak, lasei garrike bai, gaur egun asko behar duela, lasaitzeko bai, bai, asko erabiltzen da bai. Zein dia nagusiki ematen dituzun? Aholkuak edo... Aholkuak? Oro har, ez tegit. Ba, beti nire esperientzien arabera, aholkun bat, saiatu lana bestera eramaten, edo lagun artekin, ondo sentitzezenakin, horrekin hartu eman gehiago eduki, beste batzukin igual gutxigo. Eta gero, beti sendabelarren bat, elikadura beti oso garrantzitsue, jartzen dut listadua janarina, gluten gutxikoa eta esneki gabe, hori bai oso importantea da. Batzutan, esnekia, mediku esan di, jogurrek eta oso ondigo ez dela. Baina, bueno, nire kriterion arabera, ez nire informazio informatu nahi zen arabera, ez di joan jango. Bueno, hor dizitik hemen pixka erraz, gau? Txindok eta barrark ikusten dira? Bai. Jetxiko olgea? Kalea jetxiko olgea? Bai. Ara zorionek zer dioen? Lasaiago bizitzeko, ondo elikatzeko eta gustura sentitzen garen jendez inguratzeko. Oso zentzuzko kontuak, guztiok dakizkigunak, baina eguneroko bizitzan askok eta askok gauzatzen ez ditugunak. Zorion, hau xaldezu zure txabola. Bai, hau da, bai. Hemen ukenduk eta bai, baina bestelako hainbat eta hainbat gauz ere ikustu bai, ez da? Bai, gauz asko dare eta egunatik egunea gerozta gehiago. Baina batez ere da elikaduran janarik eta gero sendabelarrak eta suplemento vitaminiko. Hoi batez ere, kanpotik ikartzezu, lako belar den daki ikusten dira beste tokitan, berezitasuna zuria da ukenduk, zukinako ukendu hau. Bai, ukendu hau da mazkit egiten, 13 bat urte eta... Esatea. Bueno, esate bateko. Hau da, lehen intxusa. Bai, hori ikusi eguna, intxusa ukendu. Hau egiteko mendia jute naiz eta han belarrak esan dizutena, adarrak moztu eta gero etxe egiten ditu zuritu ja. Eta horrekin egiten dut, ukendua. Hau zertako biltzezu? Hori da, azalantzako, azala urratuta egoten denen, dermatitis bezala edo psoriasis edo juten zanen asko ibiltzea arrozentzako, baita ere ondo juten da, edo zaurik zikatrizatzeko. Osasun, sanidade, osasun aldetik kontrol handia da euskazuen?
kontu hauekin. Produktu artesanal bat, nik uste dut exigentzia ez dagoela, ez? Gainera nik saltzen dut bakarri, nik ez dut ematen beste belarrenda bati saltzeko eta hori. Orduan, seguridade sanitarioa bai dago hor, zati da azalen emateko bakarri. Izango balitz hartzeko hori beharko zen, pixkat kontrol bat gehiago beharko zen. Oso ondo zorion. Aurikuloterapia, probatuko aldeo? Bai, bai, hori da. Nik horre, bueno, zera pixkat kuriosi, pixkat biztibide eta, bai, bai. Vale, hemen hemen burue, eta hankak... Lo igual hartuko eta... Na, bueno, berdin da. Venga. Zabiratzen duzu, belarrien kanpo aldea? Ez, belarrien atzekoa edo aurrekoa. Nun ematen duen estimuloa pulsoan. Pulso enseñalea. Alegia, zuk ezkerrako eskuakin nahi pultsu hartzen nahi zehaz. Bai, bai, eta ematen nahi di seinalea ber nun zulatu. Eta bain zulatu iten dizut, horratza da. Ba, zulatu guna zerbikalak, bai. Hor zerbikalak, zulatu dizut. Eta zerrati zerbikalak ze ikusi ezua? Seinalea eman dit. Eta bain lumbarrak eman dite bai. Eta seinalea ematen dizun tokian? Hor zulatzen. Hor zulatzen dizu. Bai. Zerrati gan, atal hori ikaski daulako? Hori da. Nik iten detena da estimuloa sortu eta puntu... Hapa, horratza. Bai, horretzen punto ziatiko. Eta azkenekoa... Eta ben gorputzeko organoa ikusten dituzu? Bai, baitari ikusten dituzu. Gibela, giltzurruna... Bai. Eta hori zorion? Ja... Epa! Eta hau zuma demoran, auki berri izatea, belarri? Bueno, baino horratza jarrita, 20 minutu. Bueno, ja 20 minutu pasadie, guain horratza kendu. Eta bola jarri hori da. Bai, hori da. Bai. Ikusi beto dola bota izula, puntu batek. Orduan, seinale hona da, esan nahi dugu. Bai. Zirkulazioa hor martxan jarri dala, ez da? Ba, zeukezula beharra hondia tratatzeko. Orduan... Zein, lumbarra? Bai. Gerria, ez da? Bai, gerria, bai. Eta gero, normalen jendek horratz odola indio nahi puntu horrek, gero nabaritzen dute, bere efektua. Bueno, guziko dugu. Bai, esango diazu abar. Horza jarri dugu? Hor bolita bat, hemen beste bat. Riko izut, hiru edo lau. Bueno, ba, nahikoa. Bukatu aldeo? Bai. Altxatzi dauket? Bai, bai. Bueno, zorion? Bueno, esango jazua behar zen modu juten zaizun. Kontatuko izu? Bai. Bale, haitu. Bale. Ezkerrik asko? Bai, zuri. Augustu jere guztetik? Bale, eta zu nire aukera mateatik, hau ezautzea mateko, nire lanbidea. Eta funtzionatzen bau, esango dugu, da funtzionatzen ez baure bai, eh? Ah, baita ere, baita ere. Esango dugu. Bai, bai, bai. Kontu, eh? Bale, hartu behar degitzak, handazketela. Oso ondo, venga. Ero arte, eh? Bale, ero arte.